eta Nikolanekin ibili dira denboraldian zehar taldea osatu nahian, ez? Kamargo zitxura politia du. Hasi, parkatu, Jose Luis, hasi da lehen kanporaketa hau esan bezala Castro, Pedreña, Zarautz, Kamargo eta Elantxobe lehian. Ez dute denpora askorik beharko 500 metro hauek bukatzeko. Eta hemen jakina, Jose Luis, indarra oso garrantzitsua da. Indarra hemen esan daiteke, txampa luze badela, ez? Eta hemen den guzia sprint honetan 500 metrotan ustu egin behar da, erabat eman behar da, gero pixka bat urrengo kanporaketerako eta errekuperatzeko denbora pixka bat dago, aukera ere badago arraunlaiak aldatzeko ale batzuk, eta horregatik hemen ez dago ia ritmo altuan ibiliko dira denak, hori ez, 500 metro edia txampa luze bat, ez? Alaxe da txampa luze bat, eta ikusten duzue pare-parean 5 ontziak, jakina, pixkanaka, Pedreña eta Castro aurrea hartuta, favorito nagusiak hauek dira, ontxe beteko da lehen minutua, eta Kamargokoak ere hortxe jotake lehen toki hori errapatu nahian. Gogoratu dezagun, irabazleak aurrera ingo dula eta final erditan sartuko dela. Ez da asko geratzen lehen kanporak eta bukatzeko, Bizkaia zubia ere hortxe atzean utzi dute 5 ontziek, atzean berriz 3. kaleti doan Zarautz ere geratu zaigu, eta hemen azken metroetan lehen kaleti begira, Kamargok irabazi du, usteka bederra mandu, 1:22. Kamargoren denpora minutu eta 9 heldu da Pedreña, 2:69 Castro, beraz zer gertatzen den, oraingo honetan 4 ontzi izango dira. Atera dira Bermeo, Urdaibai, Arkote, Donostia eta Deustu. Eta 4 artean, honena ere, Kamargorekin batera final erdietan izango da. Lehen kaletik Bermeo, bigarren aliber geratu da, Arkote 3. Donostia 4. eta Deustu 5. Eta hemen jakina Urdaibai favorito nagusia, Jose Luis. Dudarik gabe, eta orain arte ikusi duguna, badirudi lehenengo kale horretatik, lehenengo kanporaketa horretan Kamargok etekin hona atera du, eta hemen dudarik ez dago 4 hauen artean talde indartzuena Urdaibai Bermeoko taldea dela, eta ez du arazorik izango kanporaketa aurrea ateratzeko, ez? Lur Uribarren agindutara ari dira bermeotarrak, Deustu ere hortxe iruditan izan duzue, lan bikaina egin zuen iaz Deustok, kategoriaz edo mailaz igozen Bilboko taldea, eta Peio de Vega egia esan lan bikaina egiten ari da Deustu aldean. Iaz bikain ibili zen 8 estropada irabazita, baina gaur Urdaibai garaitzea edo mendian hartzea zaila izango da. Hala ere, proba polita da, azterketa polita Deustuarrentzat eta baita Donostiarrentzat eta Arkotekoentzat. Donostiarrak ere aurten beste taldeak bezala gora pixka bat egin ditu horre fitxaje batzuk, eta badirudi horre aurreko punta horretan egon nahi dutela, ez? Helmugara heltzeko prest, hortxe orantxe, heldu da Urdaibai minutu eta erdi, 2 segundu Kamargok baino 2 segundu gutxiago, Donostiarra bigarren tokian, eta pare-parean hildu dira Arkote eta Deustu bigarren kanporaketa honetan. Beraz, kokatu dira 5 ontziak, ea oraingo honetan ondo ekiten dioten irteerari, hortxe banderatxoa, bera, eta badoaz 5 ontziak gogoratu dezagun. Minutu eta 32 segundutan bukatu du lana Kamargok lehen kanporaketan, Urdaibaik minutu eta erdi behar izan du 5 metro horiek egiteko. Badoaz, pixkanaka, Bizkaia zubiaren bila, hortik azpitik pasatuko dira, eta helmuga hemen txebertan daukagu. Favoritoa Kaiku, baina Hondarribiak ere zerrezana izango du. Hortxe begibiztan paladak, 58 palada minutuko, hau ez dago estropada normal batean aguantatzerik. Ez, luzean ez, hemen lehen zan dugu, 5 metro dira, eta 5 metroietan oso ritmoa oso gutxi jetxiko da, 58 hasi, eta beraiekin amaitzeko
indarra edo izan ezkio hobe, laguntzen ari da itsaso polipolik esan dugu leno goruntz doala, haizea batzutan gehiago dago, gutxiago, baino dagoen pixarra laguntzen, atzetik jotzen du lakoz, ibaian gora. Barrukaldera datoz, 5 ontziak, eta Jose Luisek berak esan duenez azken egunotan izan dira neuriteak ere ur gehiago utzi dute hemen, eta laster izango da itsasgora, eta horrek ere haizearekin batera arraunlarien mesederako edo lanaren mesederako izaten da. Hortxe dira, azken metroetan 5 ontziak, minututa 31, eta Hondarribiak minututa 34 segundutan egin beharrekoa, bigarren izuntza eta hirugarren Kaiku, harritzeko benetan, Jose Luis Kortaren kuadrilla. Seigarrenetik abiatuko da. Eta hemen, esperantza, naiz eta orain arte, usteke batzuk izan, hortxe, atera dira, izuntza, Kaiku eta Perrinaren eta Bermiotarren artean izango da, garaia. Hortxe, 6 ontziak, gero beste 6 arituko dira bigarren final aurrekoan, eta hasiera beti indartxo izaten da, Jose Luis. Hor ikusi dugu bigarren kaletik deustu pixka bat atzean geratu dela ustegabian bezala harrapatu diote irter hori, eta lehenengo kaletik izuntza, hemen aukeraketak hor daude, beraiek erabaki dute ze kaletatik joan taldea txandan, eta esan diteke, agian erdiko kale horiek, marea goruntz poliki daun hortan, ibaiak ere trabik ez diola egiten haizeare bultzaka, erdiko kaleak eta 6garrena aldeako haike. Alako ibilbide mozean badago bera egiterik paladetan? Ez, nik uste dut, hor 5 metroa, pixka bat nekeak jarriko du hor pixka terrimoa, baina horria topeantza atera berda, eta albalimada berri hortan eutzi, eta hor paladatu bi galdu daiteke, nekean arabera, ikusi ditugu hor 50 inguruan da bitzatela denak, Castrok 52 markatu du, hori, pixka bat indarran podioan, eta gero ikusi berda, neurriak ere, agian talden batek edo bestek, neurriak altatu ditu, batetik motza da esprina, eta bestetik ibaia, Hortxe ditugu lehenengo kaletik izuntza, 5garrenetik Urdaibai, hortxe, helmugan, minututa 37, Urdaibai, izuntza eta Kaiku, guk esan dako irurak, lehen hiru tokietan, atzetik Pedreña eta gero Hondarribia parkatu deustu, eta Hondarribia be. Beraz,